Gaur aurkeztu dugu, zerga politikari buruz planteatzen dugun erreforma Euskal Herria Bildutik. Zerga politikaren erreforma honek hiru ildo nagusi edo hiru helburu nagusi izango ditu. Batetik, ekitatea eta progresibitatea gero eta handiagoa izatea, hau da, gehiago duenak gehiago ordan dezan zergetan, bere ekarpena gizarteari handiagoa izan daiten, bestetik, iruzurraren aurkako borroka indartzea, eta azkenik eta ez gutxiago garrantzia duenako, inbertsioa eta lanaren aldeko neurriak hartzeko zerga sistema ere erabiltzea. Guzti hau, beste hainbat eragile politiko, sozial eta sindikalekin elkar banatuko dugu eta beraien iradokizunak edo ikuspuntuak jasoko ditugu denon artean Euskal Herria Bilduren bidez zergaren erreformari ekiditeko.